Kaixo baratzazaleok. Bueno, dagoeneko asko dakizuen bezala, hau hiri baratzea saioa duzue. Zenbat azalpen ematen dizkiguten gure baratze zainek, ezta? Eta zenbat ikasten dugun nekazariekin. Nekazaritzaren inguruko zenbat proiektu eta ekimen interesgarri ezagutu ditugun dagoeneko. Eta guzti hori Nafarroatik atera gabe, ba pentsa Euskal Herri osoan zehar aurki dezakeguna. Bueno, guk asmo berarekin jarraituko dugu urrengo saioetan ere. Eta gaur eskainiko dizueguna, hauxe duzue. Aingeru, gaur zurekin. A ber. Zaino, etorri nahi zerbait landatzera eta ikusten dut ja landatua duzula. Bai, eta ez. Nola bai eta ez, nik ikusten txut hor letxugak bai, eharki, bai, azitzen. De, bai, oain dela bi aste edo jarritak, bai? Daude. Eta orain truko txiki bat kontatuko dizu eta da, probesteko, lekua probesteko, bai. Eta bai landarei babesa emateko, kasu honetan brokolia, letxuen artean landatuko dugu. Lekua probesteko hemen leku askorik ez duzu? Bai, baina badago, bai, badago, bai, badago, badago. Orduan zuk egin behar duzuna da tartekatu letxugen artean brokolia. Bai. Kasu honetan brokolia aza ere tartekatu daiteke, eh? Orduan aza eta brokolien berezitasun bada, bueno, neguko landareak direla. Eta udan jarri beharrekoak, bai? Gero udazken negu partean biltzeko. Orduan, gertatzen zaie, udan asko sufritzen dutela beroarekin. Claro. Orduan, letxugen artean jarriko ditugu, ba, freskotasun bat emateko, bai itzala eta babes bat. Eta gero badauka baita ere, badago arkakuso bat, ostoa izorratzen dien asko, batez ere egun bero eta lehorretan, oso gustera ibiltzen da arkakusoa. Orduan, baita ere, letxuen artean jarrita, ba, arkakusoa nahasten dugu pixka bat, eta gutxiago izorratzen dugu. Letxugak egiten du babes lana. Babes lea. Egiten du hor. Hori da, vale, vale. Brokolia azten den horretan gutxinez? Hori da, orduan gakoa da, jarri behar ditugula, letxuak 15-20 egun lehenago. Vale. Pixka ja zita edukitzea, Orduan gutxi gora bera ba tamaina honetan dagoenean, Orduan jarri beharko dugu brokolia. Vale. Hori. Baina ezin duzu ere jarri. Edo nola, ez. Claro. Ez. Aurretik jarri baino lehen bai garbitu behar da belarrez ongi. Hau dago erabat garbia, Bai, gaur goizean garbitu ongi garbitu dugu, aitzurarekin, belar guztiak garbitu ditugu, bai, eta ondoren landatuko dugu vale. Brokolia. Vale, ados. Bai. Ados esan beharko. Orduan, bueno, gero ikusiko duzuen nola orain dela 15 egun edo jarri genituen aza batzuk eta nola orain egin duguna da egin, baina baita ere erakutsiko diguzu nola orain dela, orain dela 15 egun egindakoak. Vale. Vale. Orduan, bueno, ze dinamika eraman behar duzu? Bai, begira. Hauek letxuga daude landatuak 32 centímetro eta erdiko tarte bat. Jesus Maria! Bai, bai. 32 erdi. Kalkulatu da, dana. 32 erdi. 32 erdi. Punto. Hori da. Eta, bai, bueno, bata beste, gero, hilaratik hilara, Bai, bai, bai. Gero, bata eta bestearen artean hori bai pixka bat... Ojo guen kuero. Oixe. Orduan, bueno, 32 centímetro edo izango dira, bata bestetik. Orduan, brokoliaren markoa berez da 75 bider 50. Bai. A ber. Landare bakoitzaren 75 cm hilaratik hilarara eta 50 cm landaretik landara. Vale. Ados. Bai, bai, ados. Hortxe daukazu jarrita. Baita. Hori da 75 bider eta 50. Ah, 50, hori da. Hori da. Orduan, bueno. Azkenean gutxi gora bera. Guk ingo duguna da bat bai, bat ez, orduan izango da, 32,5 bider bi, 75. Vale. 10 cm estuago. Bai, baina gero, ingo dugu, 50 ordez, 60.
Vale, ematen irabazi duzu. Hori, alde batetik entzen diguna, emango diogu beste bat. Vale. Ados. Vale, ados. ¿Eh? Hemen matematika. Ostras. Bai, bai, eskola baino gehiago. Eskola baino gehiago praktikatzen dugu. Josu Maria, 32 terdi, 75, 50. Bueno, azkenean ez da aintzeatza izan behar, baina bai, bueno, bai, kontutan hartu distantzia batzuk eta zergatik ba landareari eman bazaiolako bere tokia. Bai. Ez du jartzen badugu azkenean, ba ez du bere argia hartzen eta ez da ongi garatzen. Eta letxuga azten bukatzen den bitartean besteak irabaziko duen espazioa komeni zaiona da eta gero ja letxuga kenduta hartzen du. Hori da. Gero behin ja, azten denean ja, bata bestari zorratzen ja, gara izango da letxuga biltzeko. Orduan, letxuga bilduko dugu eta ja, utziko dugu beretan. Oso ongi. Orduan, oixe. Orduan, aitzurra hartu eta takataka, eh? Bai, lehenengo jarriko ditugu, pixka bat. Bueno, gero, landatu baino lehen, landarea erosten badugu, bai komeni da uretan eukitzea. Zuk euki dituzu, bai, ez eta zure eman diozu. Ikusten baduzu. Bai. Badauka ura. Dago, oso garrantzitsua da, sufritzeko, bueno. Alik eta gutxien sufritzeko landatzerako. Orduan, bueno, hasiko gara. Vale. Jarriko dugu, bat hemen. Vale. Orduan. Hemen jarri baino lehenengo jarri markatu egin behar da. Hogeita hamar, hirurogei. Hirurogeira. Bat bai, batez, bale. Bat bai, batez. Eta, hemen, bat bai, eta batez. Hori da. Hoi, izango listateke distantzia. Bale. Ados, orduan lehenengo planteatzen da pixka bat. Hori da. Onera torri bertzera, ongilo egin da ingeru, eh? Despiste bat dekin. Bai. Begira, hemen adibidez, ja, nahaztu egin nahiz pixka bat. Hola xa. Horrela, eta jarriko dugu beste bat. Horrere bai. Ez, bai, ez, bai. Utsi gora bera. Bale. Babesleku, datoz. Brokoliak momentu honetan. Ikusten duzen ez lurra mugitu dugu aurretik. Bai, dago. Goxo, goxo. Bai. Hori ere oso garrantzitsua da. Gero, behin landatuta hauek, ureztatu behar duzu ere bai? Baita ere, bai. Baita ere. Oso garrantzitsua da hori ere. Naiz eta ezeak ekarri dituzun, baiz eta ezeak ekarri ureztatu behar dira. Bale. Bai. Egonkortzeko, lurran egonkortzeko. Zenbat dakizuen baratzetan aritzen zaretenak? Bueno. Ama, Maitia. Baina, egunero ikasten dugu, ere, ez pentsa. Bai? Bai. Zuenetik edo besteengatik? Oie, guztien gati, natura berak ere irakasten dugu asko. Urte guztia desberdina dira eta urtero zerbait hartzen da. Hori egia da. Hain geru, hemen ikusten dugu brokolia orain landatua, baina esan didazu baduzula orain 15 egun landatutakoa. Ikusiko dugu, erakutsiko diazu? Bai, noski hemen txubeta. Venga, guazen. Bagoaz, eh? Hain geru, hau da esaten zen idana. Hemen ja letxuga daude ja. Bai, eta tartean ikusten dira. Kasu honetan azak dira. Bale, lehen esan duzu brokolia edo aza izan zitekeela, ez? Bai, azaloreak ere. Azaloreak ere, bai. Famili berdinikoak edo. Orduan, hemen ikusten duzuenez, orain dela 15 egun lan berdina egin genuen, eta dagoeneko letxuga egina dago, falta zaio puntu bat, kogolloa egina. Osa, ziklo motzeko edo zeinen tartean jarri dezakegu? Bai, letxuen artean jarriko nuke. Letxuga, kogoioa dituzulako. Bai, borrajak eta ja zabaltzen dira gehiago. Ah, klaro, klaro. Eta ja, asko ikusten da, zein nongi daudeen, ze itxura polita daukaten, eta da, batez ere da, babes hori eduki dutelako, freskotasun hori eduki dutelako. Klaro. Orduan hemen, urren golana izango litzateke letxuga bildu, eta ja, jorratu da, ongi garbitu. Bai.
eta ya geratzen da azari bere leku lana egiten. Eta ya esan ez, ikusten da nola hasten diren ja eskatzen lekua. Bai, bai. Eta ikusten baduzu hor arkakusoak. Bai, hori da, bai. Hauek dira arkakusoa. Eta ez zertzen baditzen. Eta horren... Beltza, horiek egiten dute zulatu. Ja. Baina ez balira letxuken artean egongo. Gehiago. Bai, egoten dira, baina zartatuak. Ja. Bueno, orduan letxugak badu ere beste funtzio bat, ez da garri... Bai, babeslea, bai. Hemengo... Bai, babeslea, babeslea. Oso, ongi. Bai, bai. Bueno, ikasi dugu orduan. Brokolia nola landatu, baina babesarekin gainera. Babesarekin. Eskerrik asko. Orain jaso egin behar dugu, esan dugu, eh? Baina zer jaso behar dugu, Sokorro? Pues piperrak hemen. Piperra, baina hauek ez dira piperrak. Ez, ibarrako piperra ditzen direnak. Bai, hoie dira frigituak eta jaten diren hoiek. Bai. Eta hauek, zenbat eta... Haundiago, ba, okerrago. Haue finago, eh? Bai, txikitxoa jaso behar da, eh? Eta... Neurria zein da, a ber? Pues hau ja, eh? Ez pentsa. Hau ongi dago, baina haundiago ez. Hemen jartzen ditut batzuk, batez ere... Hau da, bizioa, pipak gezela jaten dira. Batez ere, zure alabari asko gustatzen zaizkilako. Sekretu guztiak atera behar ditugu. Baina, pasadan urtean etorri izan biltzera, baina urtean oraindik ez da etorri. Ez diazu esan eta? Pues badakin ondagoen baratza. Orduan... Landareak ematen du, desente ematen du? Honek asko. Bai, ez da? Baina honek ere bihar du ura, garaztatzen baduzu. Eta pikatzearena eta ez pikatzearena, batzuk esaten dute segun zenbat ur eta botatzen zaien. Hori egia da? Ez, nik uste ez etzeren, hori bat ateratzen zaizu hemen pikatzen duna eta beste guztiak ez, orduan. Baina oso gutxi ateratzen dira pikatzen dutena. Hori bai, ateratzen dena, ia! Ona da. Bai, bixi-bixi. Artzen alduzu, eh? Hau oso famatua dira? Tolosan. Bai, ibarrako horiek, ez? Lagunduko izut, eh? Bai, bai. Artzen dituzu txurtonetik? Bai. Hau den, ezta? Zaiatu txurton ateratzen horrela ez dira uste. Gero esan nien duzu ez dudala ezer egiten. Ez dago asko, baina zartagi txiki bat egiteko nahiko. Bixitan datazkigu. Nor. Egunon. Hemen gabiltza! Epe! Supositorios! Supositorios? Hauek ez dira supositorios? Zer, hauek antzekoak supositorios deitu dio. Bai, pikatzen duenak, ez? Ha, pikatzen duena, bai, hola izanen da. Benga! Hemen dik, hauek txikitxoak ikuste ditu eta hauek ez ditut hartuko, ez? Baina gutxi duzu. Piparrak! Eta listo, ez? Hemen? Ez. Bueno, pues jazta. Justo! Zartagi txiki bat egiteko, bat duzu. Gira, gira! Esketzen duzu, ikusi. Urbilu, horrela. Justen, egira. Mikel, hartzen alduzu hau? Hau, hartzen alduzu? Hau da bizio bat. Pipa bezala jaten dira. Frigitu, gatza bota, gatza ongi bota. Tatxak, zerbeza hon batekin ondoan. Aterkia eta hori eramaten alduzu etxera. Oparitxo izkit amak, berak landatu eta nijan. Piparrak, eskerrik asko ama, eh? Bueno. Ikusten dut gehiago ematen dutela, osea, piparriko gara berriro ere. Bai, nahi duzutenean, badakizuen undauden. Erakutsi diguzu jasotzen? Bai. Osea, hartuko etxego. Hauek noiz landatua dira? Hauek ekainan. Osea, hilabete, bilabetetara ematen dutela desente. Bai. Eguraldia laguntzen badu, bueno, aurten, begira, lehorra joan da, baina... Oraindik ikusten zaio lorea. Lorea, bai, bai. Eta oraindik asko ekarriko ditu. Eta loretik gero, dator, eh? Bai. Oso ongi. Piparrak, jaso ditugu. Ekarrik asko.
gaurkoan zurekin berriro, bai. Baina ez dugu ez landatu behar, ez jaso behar. Ze kristo egin behar dugu gaur. Eta gila nik, ze... Hinen duguna dire, garbiketak. Garbiketak, vale. Oso garrantzitsua baratze batean. Bai. Eta igual da, pereza gehien ematen duena. Bai, bai. Ez, landatzeak ilusioa. Bai. Aitzurrarekin azkenan, garbiketa lanak, bueno, guk aitzurrarekin egiten duguna da, behin, pues, utzi dugunean toki bat, bai, hilabete bat, bi edo hiru landatu gabe, bai. Edo landu gabe, jaro, ja, belar hori sustraitu egiten da asko, claro. Asko. Eta hori kentzea. Bai, behar duzu ja aitzurraren laguntza. Ezin duzu ez gurpildun aitzurra erabili, erabiltzen dugunak. Uh-huh. Edo aitzur moduko batzu txiki-txikiak erabiltzen dugunak, ez dutela pixurik. Claro. Baina hori dira, hori, germinatu egiten duenean belartxarrak horrekin ematen duzu, claro, eta claro. Horrek bestela ez duka hauen indarra. Eta, bueno, duan ekarrizkidazu handiagoak, baina ez bai, berdina dira. Bai, hori xe. Eta? Ba... A ver... Nik zein hartuko nuke? Nik eran nizun zein enun hartuko. Zuk zein ertzen un hartuko? Hau. Haundina, hau. Zergatik? Astuana egiteko, ja nahikoa dugu besta, ez? Ja, besta zein ja, dugu nahikoa. Ja, astuana. Claro. Eta, karo, honek pixu asko du eta haundia da. Gero eta haundia ba, gero eta zaila ba kontrolatzeko, bueno, pixuaren arabera ere. Ja. Gero eta nekatu, bueno, nekea haundiago izango da, lesioak egiteko ere errexago. Claro. Astuan hain ezkero, beti gaizki bukatzen ematen du, haundiagoa denez, lan gutxiagorekin gehiago eginen duzula, baina ez da egia. Azkenean... pixu asko dauka eta... Claro, luzera, eta hori, epe luzera, ezak, bueno, normalean, aitzurrarekin hasten garenean badukagu lan... Bai, mordoska. Bai, ez? Beti uzten dugu hor, belarra, eta bueno. Ja, beti... Zerrendan azkeneko gauza da hori. Pereza, bai, pereza. Da. Baina egin beharra. Bai, bai, egin beharra dago gero berriro ere lur hori prestatzeko. Bai, bai, prestatzeko. Eta bueno, pues hau izango nuke handiena, hau ez nuke hartuko, bueno, pues balin badaukago la kriston pues landare handi bat edo nahi dugula, pues bueno, laguntzeko bai. Bai, toki puntual batean erabiltzeko ongi egongo zen. Vale, puntuala, leku bai, eta toki bai, puntual. Zehaz batean, bai. Hori. Bestela, ordan zarteko zenuke, hau txikina. Txikina ez da, txikina igual egingo nuke, ba, pues hori, pues paretaren ondoan gaudenean edo egiteko, ah, vale. Bai, kontrol handiago izango genuke. Vale. Aitzurraren, bueno, burniaren kontrola. Edo adibidez, bira, hemen badukagu tubo bat, ez, ureztetzekoa. Bai. Agian hor azpian emateko, errexago honekin, vale. Kontrolatuko genuke. Vale. Pues edo zinekin baina. Osea, hori, gauza zakar bat puntuala egiteko, eta hau ja, gauza delikatuagoa bai, delikatuak dena, edo, bai, edo lako... Oida, eskinak ere, karo. Eskinak honekin, claro. Errexago da eskinan asmatzea. Vale. Eta gero bueno. Bi hau egelitzen zaizkigu, bai. Hau lauki-laukia, hori da. Arraro egin zaidanan ere, bai. Ez? Ez dakit. Ba hemen, guretxean ez dakit eta herriberan beti bai, horrakoa, eh? bai. Laukiak. Eta adibidez, borobilak ere guk erabiltzen ditugunean, borobilak dira invernaderako aldeak egiteko. Ah, bai, honekin arriskoa dago beti eskinekin zulatzeko plastikoa. Ja. Edo, bueno, eskinetan ere egiteko errexago. Karo. Eta, bueno, nik hartuko nukena, ni lehen beti hartzenen laukia, baina honek pixu gutxiago da. Ja. Eta ere, adibidez, horrela jarrizkero, hau xixena bada. Ah, bai, arrazoi. Eta, karo, zuk ja berez, baduzu altura nahiko, ba geroz eta gutxiago jeitsi, gerri hori gutxiago izorratuko duzu. Hori da. Orduan, hasiko ginen, zertuko dugu, hauek, txugu erabiliko. Mikel, eta hasiko zinateke horrela, bapatean garbitzen, jakinda denbora bat eman behar duzula hor, hola? Hombre, ba, adibidez, ez duguna egiten normalean, edo beti mina izatean egiten duguna, ba, estiramenduak edo beroketak ez, adibidez, pues, ezakit, pesoak. Zuk egiten dituzu? Ez, estiramenduak bai. Igual, lan gogor edo fisiko bat egin dugunean, hori, ba, biltzen ditugunean kalabazak dena claro. Batera biltzen ditugu, orduan. Ba, mila kilo edo ezakitzen bat eterako ditugun. Eskari gara hitz egiten... Eta hori, ba, fisikoa da. Orduan gero bai estiratzen duela, baina hori. Lehendabizik urtetan, urrengo egun bieguna, ja. Bala, ezin mugitu. Eta orduan espabilatzen zu eta urrengo urtetan bai, ez? Ikasten duzu eta egin bai. Beharreko alirateke. Hori, bai. Baratzean postura hon bat hartzea oso... Bai, ze beti... Gomendagarria hitz egiten landarek, ez? Behar duten zainketa edo bai. landatzeko garaian ze... egin behar den, baina azkenan, zaintzen duena, baratzea zaintzen. Eta zuz pasade ongi?
Akabos. Landareak, porque lizun dire. Claro, claro. Orduan norbera zaintzea oso garrantzitsua da. Bai. Eta baita lanean ari denean ere postura onak hartzea. Bai, bai, bai. Bai, adibidez, nik ere sufritzen du gehien bat, hemen omoplatoa edo, bueno, eta hori askotan, pues, altxatu behar naiz, jarri horrela, karo, besoa gora, claro, sorbalda pixka bat jeitsi, burua atzera, eta hori, arnastu sakon, lasaitu gorputza, estiratu. Hori egin barra. Bai, bai ze, karo, tentsioan egon da, beti uzkurtzen da dena eta gero, gorputzuzti. Badira ere, lan asko direnak... Bai, ni gomendatzen du beti, eh? Ola egon biharrean, beti belauna jarri. Hori zaintzen nidan, beste behin. Beste behin, bai. Bai, apoiatzeko belauna bat beti, bai. Horrela pixua ere banatzen duzula. Bai, eta batez ere gerrila xuxen. Xuxen edo xuxenago. Vale. Ha, eta azkenean, jende askok esaten dut, jo, eske nik harriekin edo beti sartzen dut belaunan eta horretik ene makurtzen edo. No, bueno, bakendo herria. Belaun, bai, eta belaunetako babesak ere badaude. Ja, baitare. Bai, esponjakoak, pues, amarri uretan balio dituzena. Ja, baina ez ditut baratze zainak nik ikusten. Lotxagatik. Ja, lotxagatik igual, egia da. Baina zuk esan duzuna, zaindu behar dugu gure gorputza, gero gure elikadura hori zaintzeko. Bai, bai, eta lan egiteko gustora. Bai. Bai. Eta bada beste puntu bat, oso garrantzitsua, Mikel. Hau. Zen. Sabela. Ah, ja. Ez? Hemen ordu asko ematen dituzue. Bai, bai. Hamaiketako onak egiten ditugu beti. Eta gozaldu ere oso fuerte. Claro. Bai. Engeroren atxak egiten dizkigu. Eskerrak Tomas hemen daukazuen. Bai. Eta hemen badago gainera hamaiketako egiteko aina. Bai. Eh? Bai, bai. Eta beti edo kartzen duzu dupes hori. Nozbenka ba, gutxitan, aragia eta hola bino. Ba, nozbenka jaten dugu eta guztara. Bai, vale, nubakin bai. Nahikoa. Oso ongi, Mikel. Baduzu ben, beste gomendioren bat edo? Bai. Zein, bai. Bota? Ba, adibidez, bueno, hasi behar garenean belarrak entzen, oberena dugu, ba, asterakoan, pixka bat, ba, borobiltxo bat edo garbitu. Bai. Eta ja, hor, lurra garbia dagoenean, ja, hasiko gara, pixka bat, ba, distantzia bat hartzen, ez hasiko sekulako distantziakin, ze gero ez dakigu non garbitu dugun, non ez. Orduan zonaka edo egin bai, genuke? Bai, bai. Pues adibidez, hankak ematen duena, hemen egingo genuke. Hau, ja, garbia dagonez, hasiko ginen garbia, garbiruntz garbitzen, ez? Ja, badakizulako hor garbia bai. Da, hola. Que... Eta hori, ba, eskuinera egiten dugunean, adibidez, gorputzarekin egiten alduzu claro. Lagundu. Aitzurra. Adibidez, belaunarekin ere ukondoan ematen diot. Ja. Ba, golpe horrekin ez egiteko horrela, ez? Ah, laguntzen horrela, diozu belaunarekin ukondoai. Bai. Horrela, adibidez, nekatuko genuke kriston pila claro. Bai gerria, bai sorbalda. Ja. Eta gara, azkenean, ni ez dut baratzerik egiten, mina egiten jalako. Eta, ja, bueno, ja, ja. Baizki egiten. Astuan egiten. Claro. Eta bixe, pues, horrela, belaunarekin, ingo genuke, gora. Jo, gimnasio ederra da, hau? Bai. Baratzea? Bai. Bai, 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 bai. Azkenean ere... Baina truko politia dira, oso... Bai, trukoa dira eta azkenean egiten dizuna da gutxiago nekatzea. Claro. Eta zure gorputza ere fuerteago ikustea. Ja. Bai. Gero eta lan gehiago egin ezkero. Eta hori, pues, ezkerrera egin behar dugunean. Bertina. Ezkerrekoa apoiatu, bai. Belaunean. Eta... Claro, claro. Eze, golpe txiki batekin ja altxatzen duzu. Aizturra. Bai. Oso ongi. Bai. Bai, bai. Primeran. Eta hola, gero sardearekin etorriko ginen. Eta dena bildu. Jaso, eta geldituko litzateke berriro ere. Bai, Hest. Laiatzeko edo laiarekin egiteko edo aintzin arraztulukin. Oso ongi. Eta... Jo, Mikel. Eskerrik asko. Esto. Baratzeko sekretuak. Edo baratzean gure gorputan nola zaindu ikasteko sekretuak. Bai da. Oso ongi. Mila, mila esker. Bai, zuei. Esko daki, Gaurkoan lorategira irten eta loreek eskaintzen duten edertasunaz gozatzeaz gain lorak biltzen edo uztatzen hasi naiz hauekin entsalada berezi bat egingo dugulako.
hau hemen gehienak landare bizikorrak dira. Eta landare bizikorrak gehienez, ba, hilabetez, bi hilabetez loratzen dira. Hemen landare desberdinak daude landatuak, eta beraien loraldiak bata bestean atzetik etortzen dira, orduan beti, azkuntza momentuan behintzat beti dago interesadun zerbait. Momentu honetan, egun bateko lili txikia, Emerocalis Estela Doro, loretan dugu, puripurian, varietate hau, Emerocalisa da, egun bateko lilia. Zergatik deitzen zaio egun bateko lilia? Lora honek, soilik egun batez irauten dulako irikirik, zabalik. Baina, ikuste dugu, loran atzean badaude lorabegi mordo bat eta egunero irikiko du loraren bat. Hortaz, beti dauka loraren bat, loraldi garaian behintzat, eta bariedade hau, Estela Dorok, ez du azkuntza hundirik, nahiko baju gelditzen da, eta bi loraldi ditu urtaroan zehar. Beste Emerocalis gehienak loraldi bakarra izaten dute, eta badira batzuk etengabe loratzen egoten diranak. Lora hauek zoragarriak dira, jateko. Kalabaza lorak izaten dira, normalean ba, lorarik igual famatuenak edo jandaitezke lora ezagunenak, ba, hauen petaloak dira zoragarri onak. Badegu hemen beste barietate baten lehendabiziko lora jaso ditugu, egun bateko lili barietate honek ikuste duzuen bezala, petaloak ba, laranjaz edo kolore ilun batez ditu tintaturik. Horia, laranja, granatea, horiek izaten dira egun bateko lilien kolore nagusienak. Beraz, loratxo batzuk hartu, baina lorak soilik, leheno hartu detena zen, ba, lora zurtoin bat, lora irikia, baina baita ere begiak zituna, baina kasu honetan soilik loreak uztatuko ditugu, hauen edertasunaz gozatzeaz gain, dastatuko ditugulako eta duten balio gastronomikoaz jabetuko gehalako. Hauek hemen zoro-zoro ditut, makilan bila, benga, rapatu makila eta utzi pixkat hau bukatzen. Lorak uztatu ditugu, egun bateko lilia, izen polita, latinez Emerocalis, landare bizikor zoragarri bat lorategian izateko, eta intxala bat prestatzeko, ba, nere aholkua, zera, letxuga oinarri bat, bertan, olio txantxa goxo batzuk botako ditugu, ozpinik, nik ez dut erabiltzen, kasu hauetan, gatz pixkat, eta lehendabiz egin behar duguna da, ba, gatza eta olioa, letxugai bota, eta behin hau ja ondo nastua dola, petaloak botatzen hasiko gara. Petaloak soilik, estanbre eta pistiloak bertan utziko ditugu. Eta petaloak diala nahiko haragitsuak, ez? Dira, buah, ja, oso zapore hona dute. Zuek imaginatu, baituzutela gonbidatuak etxean, jardinean badezuela egun bateko lili landare bat, eta olako intxala bat antolatzen dezuela zuen gonbidatuak goza dezaten. Bai begitik, eta bai barrutik. Hau ja nuke nastuko, nik bere hortan zerbituko nuke, porque petaloak olioakin nastu ezkero, hauen indar koloretsua eta turgentzia hori galduko lukete. Eta hau gola, bere hortan, zan zaku letxuga dala intxaleetatik ba, neutroena, eta petaloa goi esker, badaukagu. Ensalada gozo, polit eta berezi bat. Eta orain, ikusiko duzue, nerea alaba den Julia Politonek nola igeri egiten duen eta nola salto egiten duen ureta. Arro-arro nago bere jarreraz eta bere habilidade horietaz. Venga, Julia! Bila! Venga, Martin, zu gaita ere! Venga! Venga, Martin! Eta Martin baita ere. Eta Carmen ama, venga, Carmen! Venga, uretara! Venga, uretara! Gaur bero egiten duela, venga! Venga, uretara! Hoi zai geldituko da. Oai, anai arrebak, makila, elkarrekin hartu. Da, venga, politiak! Nola gozatzen duten, eh? Hau bukatu ala, ni ustez, behaien atzen dugu salto ingoetela ureta. Guzi, ze politiak.
amor de padre, esaten dana. Hoy da sentitzen dut dena nik. Oso ondo, venga, txalo bat. Horren arte. Oso ondo, Martín, salto indetut aurre. Gaurko saioan, alde batetik, udazken egu parteko barazkiak izan ditugu. Bestetik, aholkuak ere jaso ditugu. Eta entxalada berezi bat egin digu gaurkoan Inigo Segurolak. Baina datorren asterako ere, badakizue, zita duzuela gurekin, ostiralean, gaueko 9:00. Ez utxik egin, eh? Aio!